Eta orain, zuzenean joko dugu Arrasateraino. Maritxu Kajoi jaian bete-betean harrapatu ditugu eta arrasatearrak. Gaur festaz gozatzeko eguna dute, 70ko hamarkadan txikitero batzuek sortutako jaia zaintzu zen. Marta, lehenago ikusi zaitugu soineko dotore horrekin. Bai, eta horrelaxe jarraitzen dut, euria eta hotza daukago mensara, baina berdin zaigu. Ondo pasatzera etorri gara beraz, berdin zaigu. Eta oraintxe azalduko dizut zergatik etorri garen hain dotore. Olaia, Ikeia, Arresti, Arratsaldeon, semo usaudete. Ondo, hemen. Dotore etortzeko, nondik atea dezuri, tradizio hori? Bueno, izan zen pizkat hasieran etxeko arropakin irtetzeko intentzioa egina, junda dotorotzen asuntua eta gaur egun dotore urte nodano. Guapo, ligatzeko guna izango da hemen Arrasatean. Asko ligatzen eta eskapulaixoakin gehiago ondion. Hau azaldu behar dugu, nondik datorren hau? Eskapulaixoa da, Maritxu da bertan eta ataratzen da jaiak finantziatzeko, baina, da modu bat eraitzen duguna aldarrikatzeko urtean baladan zerbait, omenaldi diren bat, edo aurten behintzat rekortia dugu eta horri kritikatu dugu. Osona, eta orain miraria izango dugu, hemendik 8:30 izango da, ez? Eta ze ikusiko dugu? Bagitzu, nahi boitzu isa ikusi, plaza urbilu da antxe danon artien. Ezin da ezer? Ezer. Eta hola, zein da gehien gogoratzen dezuna edo gustatu zaizuna gehien? Gehien guztu jakun mira isi izan zen, mirari asko daz. Baina holan oroitzapenak indaukaguna da itxurritik ardago eta irten da nien. Eta gero, agosue gaina ardago, ateko eta primeraku. Da ero Maritxu, itxiza benien Bartolo etxien, eta Maritxu bera parrandan irteza benien. Aurten ikusiko dugu, Arresti, kanta bat daukagu, venga, horrekin agurtuko gea, bale? Maritxu norazoaz! Muxu bat, eta Arrasaten